Arratsaldeon, zer moduz, ongi etorriak Eusko Ikaskuntza saioaren edizio berri honetara. Egun gutxi falta da Eusko Ikaskuntzak Gasteizen antolatutako 17. kongresuari hasiera emateko. Kongresu honi buruz asko hitz egin dugu azken asteotan hementxe, Herri Irratiko saioan, eta gaur ere ekitaldi horretan protagonismoa izango duen ardatz bati ekingo diogu, alegia globalizazio fenomenoa aztertuko dugu gaurko berriketan, batez ere hizkuntza gutxituen egoerari dagokionez, horietatik euskara noski baietz. Gaurko kideak soziolinguistika klusterrako kideak dira, baino aurkezpenak egin baino lehen, ona izango da kluster honi buruz zerbait esatea, Felipe Retamal. Beraren helburua azpimarratzen hasiko gara, hau da ezagutza soziolinguistikoaren ikerketan, zabalpenean eta aplikazioan ditugun gabeziei eta beharrei dinamika berri batekin erantzutea da kluster honen fina. Alegia, Euskal Herrian hizkuntza normalizazio prozesuan inplikaturik dauden erakunde eta taldeentzat datuak, metodologiak eta bestelako materialak eskaintzeko egitasmoak lantzen ditu, jarduteko moduaren gaineko ezagutza eta ondorioz normalizazio ahaleginen emaitzak hobetzeko. Egia esan da hasieran asmoa institutu bat sortzea zen, proiektuaren lanketan zehar kluster moduan egituratzea aztertu zen eta hala onartu zen 2001ko azaroan. Michael Porterren eskutik iritsi zen ona kontzeptu hau eta gaur egun hainbat sektoretan daude klusterrak martxan, nahiz eta industria arloan erabili den gehien bat. Soziolinguistika klusterren erreferentzia nagusia adibidez ezagutzaren klusterra izan da. Soziolinguistika klusterrak eskuartean dituen proiektuak bai ikerketa mailan, baita garapen eta berrikuntza arlotan aurkitzen ditugu. Ez dugu gainera ahaztu behar divulgazio eta formazio lana hainbat ikastaro eta jardunaldi antolatzerakoan. Oinarri teorikoak landu bai, baina soziolinguistikaren ikuspegitik dauden formulazioak, diskursoak eta interpretazioak jasotzea ere dute helburu. Horrekin batera, egoera jakinetan sartu diren hizkuntza arazoak eta bereziki eman zaizkien erantzunak aditzera ematea. Tertulia hasiko gea, hementxe ditugu Donostian, bai Pablo Suberbiola, bai Maria Jose Azurmendi. Pablo Suberbiola, soziolinguistika klusterreko kidea, arratsaldeon, Pablo. Kaixo, arratsaldeon. Eskerrik asko hementxe izateagatik. Eta Maria Jose Azurmendi, soziolinguistika klusterreko kidea ere bai, bai. Eusko Ikaskuntzako bazkidea, baita, eta gizarte psikologia katedraduna. Ere. Bai. Bai. Euskal Herriko Unibertsitatea. Bai, psikologia fakultatea. Beno, hasi baino lehen, Pablo, esplikatu, azaldu pixkatxo bat zer egiten duen soziolinguistika klusterrea, noiz sortu zen, eta beno. Bai. Bueno, soziolinguistika klusterra nahiko gaztea da. 5 bat urte ditu, 2004an sortu zen. Eta, azken finean bilgune bada, agrupazio bat, soziolinguistika klusterrak biltzen ditu gaur egun bere baitan, ia 20 erakunde, 20 bat bazkide, eta dia nolabait soziolinguistika gaiekin, hau da, soziolinguistikaren ezagutzarekin, teknikakin, lotura daukaten erakundeak, interesa daukaten erakundeak. Eta hortan daude, bai unibertsitateko atalak, Mondragon Unibertsitatea edo EHUko Unibertsitateko departamentu batzuk, baina baita daude enpresak, haitzen dianak hizkuntza normalkuntzako gaietan eta ezagutza hori behar dutenak, edo bestelako erakundeak, Eusko Ikaskuntza bera esate bateako. Orduan, soziolinguistika klusterrean egiten deuna da, erakunde guzti horien interesak batu eta horren arabera proiektuak egin. Azken finean soziolinguistikaz jakiteko biharko egunean gaur egun dakiguna baino gehiago. Bai maila teorikoan eta bai maila teknikoan. Aplikatuan edo. Beraz kolaboratzaileak bai sektor pribatuan, baita sektor publikoan. Hori da. Pixka bat beste klusterra beste gaietan egiten duten bezala, aeronautikakoak edo
paperaren klusterrak egiten duen bezala, guk bilatzen ditugu loturak, unibertsitateko teknikoek dakitena soziolinguistikaz, baino euskara teknikari batek, enpresa batean edo udaletxe batean administrazioan behar duen ezagutza hori, edo enpresa batean garatzen den produktu berri bat, nola bilatu lotura behien artean, interes horiei bide berriak emateko. Hori da pixkat idea orokorra. Mari Jose, zu ere, ekidea zera? Bai, ekidea naiz, aspaldidanik, bai. Aspaldidanik. Uste ona izango dela, entzulei azaltzea zergatik duen garrantzia, edo ze garrantzia ematen diozue, ematen diote kongresuaren antolatzaileek gaur mahai gainean dugun ardatzari, zera globalizazioa eta horren barruan hizkuntzak jokatzen duten papera edo eginkizuna, ez da? Mari Jose? Nik uste globalizazioa dela gauz asko da ikuspegi nahiko berria esango nuke, eta izenak dion bezala globala da. Globala da zentsu guzitan. Arlo guzitan kokatzen delako, edo arlo guzitatik lantzen delako, ekonomia, kultura, enpresagintza, hizkuntzak, edo zein. Baita ere ikuspegi zientifiko guziak bertan sartzen direlako, gu gehiago jorratuko dugu hemen agian soziolinguistika klusterren aldetik gatozelako, soziologia eta psikologia soziala eta soziolinguistika eta olakoak, baina edozein ikuspegi da bertan sartzen dana, ekonomia eta zuzenbidea agian izan dire gehien egindutena orain gutxi arte behintzat, eta hortikan ere zenbat ideia datorkigu gero guk hizkuntzetan da soziolinguistikan da olakotan aplikatzeko. Maila guztiak sartzen dira ere, globalizazio da globala baita maila guztiekiko, maila zabalenak eta maila txikienak, maila txikiena bota dezagun dala pertsona maila, pertsona bakoitza da, maila txikiena, baina zenbat maila bereiztu daitezke eta danak jasotzen ditu eta beraien arteko loturak edo nola egin daitezken ere bai. Orduan globalizazio zer dan? Globala dan gauza bat, era bat. Ekonomiari lotutako fenomenoa da, baina esan duzun bezala eragina beste arlo guztietan badauka, kulturan, ekonomian, migrazioan. Danean, ez da? Bai. Adibidez, kulturan zer eragin izan du globalizazioak? Bai, batez ere nabarmentzen dana igual guk aztertu ditugun gaietan, hizkuntza ekologian eta gai horietan da, azken finean globalizazioa hitz bat jartzen diogu fenomeno nahiko zabal eta nahiko komplejo bati, gehien bat faktore ekonomiko eta teknologikoen aldaketek ekarri dutena, baina kultura mailan horre jartzea ditu eszenario berri batean, ez da? Normalian, juten bagia guindala 20-30, 40 urteko eskemetara, kultura bakoitza estankoagoa izan da, definizio itxiago bat izan du, gizarte bakoitza naiz eta konexioak beti ondian, eta azken urtetan gero eta gehiago. Baina globalizazioak azken finean, individu bakoitza jartzen du bere kulturan kontestuan, baina aldi berean, dago plano zabalago batean iaia munduarekin konektauta, pauso batera esan dezagun, ezta? Eta hor tartean teknologiak ere sartzen zaizkigu, baina horrek egiten du bakoitzak duen bere kulturaren ikuspegia konplejoagotu, aldi berean nolabaitek tipula bat balitz bezala, kapak gehitzen dizkiogu, ezta? Norbera dago berean, baina aldi berean dago munduko beste edozein bazterretako influentzi konkretuak jasotzen, eta horiek kombinatzen ordenagailu edo paper elkarren ondoan dauden paperetan, ezta? Orduan horrek, norberaren kultura nola transmititu, nola erreproduzitu, eszenario berri batean jartzen gaitu. Eta hizkuntzaren kasuan ere, aldaketa handia dode planoetan. Beraz, definizioa hortxe da, zein alde ona izan dezake globalizazioak, Mari Jose? Alde onak eta txarrak danak batera. Globalizazioa dakarren beste gauza bada hori. Aniztasuna gauza guzitan, baita honetan ere. Posibilitate onak behin baino handiagokoak izatea, eta alderantziz ere, arriskuak ere behin baino handiagokoak ere izatea. Edozein gauzatan, bai ekonomian, bai kulturan, hizkuntzetan ere, edozein aplikatzen den arloan edo fenomenoan, antzean ematen den zerbait da. Orduan, zenbat alde ona? Adibidez kultura orokorrarako,
posibilitate horiek parte hartzeko, zenbat bizitzeko modu ezberdinak daudela eta horietan ezagutu eta parte hartzeko posibilitateak behin baino handiagoak dira. Teknologi berriak ere horretarako lagungarri dira. Ez bakarri kanpokoak gu gertutzen ditugulako, baizikan alderantziz ere, gureak ere zabalduz, besteentzako ere gertuko zerbait gerta dezakelako. Eta arriskuak ere dago, nola esango nukenik, halako zerbait neoliberalismo moduko fenomeno horretan, globalizazioa, bere aldekotasun, bere kontrakotasuna, hor zenek haintzen du, bodere gehiena duena. Orduan, alde horretatikan dago halako uniformizazio joera bat, zeren gehien boderetsu gehien duenak, halako joera bat du, erlazio asimetrikoak direnez gehienetan asimetroak dire, eta hori ondo jakin barrego horrela dela, beren erara, beren interesara bara, beren modutan gauzak berdintzeko. Zeren, berdintasuna da modu bat erresteko, bodere duenak, bere alde gauzak egiteko. Orduan, gaur egun zer? Posibilitate onak haundienak eta txarrenak ere haundienak batera. Eta hori da gure eguneko identitate zeinu nagusi bat. Eta globalizazioan hori dena ematen da. Beraz, globalizazio prozesu horretan zeinak galtzen du? Botereak ez duenak, Bida, hor asimetria uler daiteke modu ezberdinetan. Boderearen arabera, estatusaren arabera, tamainaren arabera, eta beste ezaugarri batzuen arabera. Boderearen arabera, daude dominatzaileak eta menpekoak direna. Dominatzaileak izango dute hor irabasteko posibilitatea handienak. Estatusaren tamaina, estatusaren arabera, estatus handiena duena. Beti ez da, nahitan ez dominatzaileena dana. Edo tamainaren arabera, handiena dana. Hiruren artean garrantzi gehiago du bodereak estatusa baino, eta estatusak tamainara baino. Horregatikan kolonizazioetan daulakotan, batzutan txikienak izan dira, bodere gehiena izan dutenak eta agindutenak eta beren alde egindutenak erabaki, aukera, inposatu, premioak eta kastigoak eman eta abar. Orduan, asimetria dago. Asimetrian arabera, gauzak egin daitezke, onduen kokatzen diren alde. Ordan hori danak nola maneiatu, okerrago egoeran sartuta gaudenok, adibidez, gutxituak diren hizkuntzak, horiek zer egin, halako egoran daudela jakinda. Holako zerbait. Pablo. Nik uste hor, esate duzu, zeinen galtzen du egoera hortan, edo bilakaera hortan ez da. Esan beharreko irutzaigu puntu bat, nik uste kaleko jende askok ez dakila, eta da, Mari Josek aipatzen zuen globalizazioan daudela alde honak eta txarrak, agian inoiz baino aukera gehiago dauka gaur egun hizkuntz komunitate txiki batek, dela 50 urte ez zeuzkan aukera asko dauzka. Hau da, guk ezautza eduki dezakegu gaur egun, Europako beste minoria linguistikoena, orain 40 urte imposiblea zen modu batean. Baina aldi berean, kalean jende askok ez dakina da mundu mailan dazkagun hizkuntzen galera bat ematen nahi dela orokorra. Hau da, hizkuntza adituek eta baloratzen dute, daudela gutxi gorabehera 6.000 hizkuntza munduan, eta ematen nahi da prozesu bat hizkuntza galerarena, ez beti zuzenen inposaketagatik, askotan egoerek eman ditulazterako hainbat komunitate, hautatzera bere hizkuntza ez dana ofiziala, ez daukana prestigiorik, funtzioa galtzen jundana, seme alabai ez transmititzea. Eta orduan, gertatzen nahi da prozesu bat, nun adituek abisatzea eguten, seguruna 6.000 hizkuntza horietatik, 40-50 urtetan geratu gaitezkela igual, 2 edo 3.000-rekin mundu mailan. Orduan hori da gauza bat, adibidez, ekologia mailan, espezien galeraren kontzientzia bat bada on bezala, bere azkenengo liburuan David Crystalek hori esatezun, ezta? Hizkuntzena galtzen egia aniztasun hori, eta hor dago ezagutza guztia eta bar, eta horren pertzepzioa ez dago. Orduan, hor badaude hainbat lan hortara bideratuak, zenez, hemen badago aniztasun bat mundu mailan ez zaiguna komeni galtzea. Eta globalizazioak
gauza batzutan dakar aniztasun hori galera, impulsatzen dulako zabalpen handiko hizkuntzak lehen asko iriste baldin batean goendik eta gehiago iristea, baina bestalde hizkuntza txikientzat kontzientzia bat baldin badukate edo botere minimo bat beren komunidadeetan izaera bat garatzeko, ate bat irikitzen die mundu mailan ere, ezta? Beraz, erasoak ez dira guztiak. Ez hori, aukera berriak ere. Aprobetxa daitezke, fenomeno horiek, hizkuntzak zabatzeko. Bai, globalizazioen testuinguruan ere aukera berriak zabaltzen dira. Eta hain zuzen ere, esaten duen leheno, nor galduko du, seguruna globalizazio garai berri ontara okerren egokitzen dana, ezta? Hau da, hizkuntza komunitate bezala, kultura bezala, eta persona bezala ere, jakin beharko dugu, testuinguru berri horietan ze aukera suertatzen zigun eta saiotu horiek aprobetxatzen. Gu gure kasuan, kultura bezala, hizkuntza bezala euskeratik, baita mundu mailan bestek ere, ezta? Ekonomiaren munduan sartuz, gaur egungo enpresak, elebakarrak, elebidunak, eleaniztasunak, nolakoak izan behar dira, Mari Jose? Nik uste Pablo oraintzen esan duenarekin lotuz, neurriren batean bereak bultzatuz, eta beste neurriren batean globalizazioarekin hizkuntza nagusiak zeintzuk diren hoiekin lotuz ere, hoiek ere gureak eginez. Nik uste gurea bezalako hizkuntza gutxitua eta olakoa, euskerarekin gertatzen dena, nik uste egin beharko direla berriz ere gauza bat baino gehiago batzutan kontraesanezkoak dirudirenak baino ez direnak. Eta da, euskera indartuz, euskera guretzako nahiko modukoa bezala biziz, eta nola guk harremanak guzti handiago ditugun gureki kanpo, beste edozin mailatan, estatu mailan, Europa mailan edo areago ere, Txinara eta olakoa juten gera gure enpresa juten dira eta olakoak eginez, edo unibertsitatea, Renoko unibertsitatean ere badago euskera saioa, kanpoa juten geran. Neurrian, hori behar dugu gertukoa izan, ez arrunta, arruntanetik kanpoko zerbait, baizikan gertukoa. Orduan, inglesa da gaur egunez, hizkuntza boderetsuena horretarako. Orduan ikuste, edozin mailatan, enpresa mailan edo beste lakotan ere, hizkuntzan, kulturan eta bar, nik uste euskera gurea dalako. Eta beste hizkuntza batzuk ere gureak direlako, ukipen egoeran daudenez eta olakoa gureak direlako, espainera edo frantsesa Euskal Herri mailan, eta gero inglesa beharrezkoa zaigu baita, zeren ez egiteko gurenean zenbat tokitan Afrikan adibidez gertatzen ari dena, zati batzutan ez da kanpotika nahita nahi ez derrigorrez hizkuntza batez erabiltzea bultzatzen zuzenean, zeharka bai, inork ez du galtzen berea nahiez, baina gutxienez zenbat hizkuntza ari da desplazatzen, eta ingles hartzen edo frantses hartzen edo Afrikan bintzat bi horiek nagusiki, zeren gurasoak nahi dute beren aurrak ez beren bizimodua izatea, baizikan beste bizimodu bat, eta horretarako zoritxarrez, nez eta UNESCO eta olakoak zenbat gauza egin, toki batzutan bultzatzen dute inglesera ikastea beren aurrak, eta ez beren bertako hizkuntzak zoritxarrez. Orduan horrengatikan gu kapazak izan behar dugu. Kanpoko hartuz, inglesa ondo menderatuz, bertakoak kanpora juten geranerako, eta kanpokoak gurenkana etosten direnerako gai izateko, baina hori kompatible da gurea indartuz batera eginez. Indartuz, inposaketa dikabe? Inposaketa zoritxarreko zerbait da, eta hori nahiko genuke ala gertatzea, baina gauza bada nahi dana, eta beste gauza bada posible dana edo gertatzen zaiguna. Oraingoz nik inposaketa hori ez dut ikusten errez kentzekoa, nahiko nuke, ez dut ikusten errez. Bezakitan inposaketa, baina askotan egoerek bai eskatzen digutela hizkuntzen gestio bat, hizkuntzen kudeaketa bat. Hemen maila lokalian jartzen baldin baia, zenbat debate sozial dago, esate batako hizkuntzan ze eredu eta nola irakatsi behar dan ze hizkuntza bakoitzari ze leku egin behar zaion, azken finean hori kudeatu egin behar da. Autu bat edo bestea egin behar da. Berdin guk Eusko Ikaskuntzaren kongresu hontan soziolinguistika klusterretik planteatu ditugu bi gai, eta horietako bat da, zuzen planteatzen zen duna, enpresen kasuan,
nola kudeatu aniztasun hori. Hau da, mundu mailan izango ditugu esperientzi batzuk area emango ditugunak, Fagorren kasua esatuetako edo hemengo kutxarena, beraiek ze esperientzi izan duten hortan, nola gestionatu dituzten hizkuntzak bestentzako biharko gunean eredu izan daitezkenak. Batzutan pentsatzen dugu ere, merkeena agian ekonomikoki enpresen aldetik behiratuta, izango litzake dena hizkuntza bakarrean egitea. Baina gero ikusten dugu hortan dabiltzanek gauzak ez diala hain sinpleak izaten eta enpresei ere komeni zaiela hizkuntzen kudeaketa bat izatea. Ez hainbeste agian arrazoi konsideraziozko edo jendeari laguntzezko arrazoi batzuetatik, baizik enpresaren beraren arrazoi ekonomikoak. Beste arrazoi ekonomikoak, baina batzutan ez zuzenean, baizik adibidez planta bat beste lurralde batean jartzen dutenean martxan, bertako langileen enpresarekiko identifikazioa, bertako funtzionamendua, nola harmonizatu lehiken hobeto, edo bezeroari ze irudi emandakioken, segun eta enpresak ze hizkuntzen gestio egiten duen, ezta? Hau da, batzutan IKEA batek hemen propaganda egite hizkuntza bakarrean edo bitan, ez da zuzenean urte hortan lortuko dituen emaitza ekonomikongatik, baizik agian dauka perspektiba bat, non herri batean kokatuko dan edo ez, edo bertakoik nola hartuko duten ere kontutan hartzen duen, ezta? Eta hori ere ekonomia da, baina agian ikuspegi zabalago batetik, ezta? Pablo, barkatu, non hasten dira enpresen globalizazio prozesu horiek? Ez dakit enpresa zabaltzen denean, edo enpresari kanpoko eragina datorkionean? Guk behintzat, enpresekin deun kontaktuagatik, enpresetako kideek askotan esate gute, enpresa bat kanpora juten danean zuzenago ikusten du, mundu mailako dinamika hori zuzenago ikusten ditu. Baina gaur egun, dakaun kontestuan, hemengo edozein enpresa txiki dago testu inguru globalizatu batean, gu hizkuntza mailan gauden bezala. Hau da, hemengo edozein tailerrek, proveedore bezala oso erresa da, pieza batzuk Italiatik ekartzea, beste komponente batzuk agian Txinan fabrikatzea, hau da, harreman hori, mundu mailako junetorri hori oso normalizatu da, eta ez enpresa honditan bakarrik. Beraz, nik uste zuzenago ezagutzen dutela, esatutako zabalpen bat edo internazionalizazio bat praktikan jarri duten enpresek, esatutako hemengo kooperatibek edo beste enpresek, baina hemengo eskalan lan egiten duten enpresek ere testu inguru hortan moitu beharra daukate jauen dela urte batzutatik honea, ezta? Badago nahi baldin bazute aipu txiki bat, guk tartean izango ditugun ponentzietan Kutxako Mikel Irizar izango da Kutxako esperientzia azalduko duna, eta beak aipatzen zigun kontu bat zen hori, ezta? Badago nunbait marketingean arau bat esaten duna, Alemanian edo Txinan erresa dela erosketak egin behar baldin maituzu inglesez erostea. Baina bai Alemanian edo bai Txinan zure produktua saldu nahi badituzu, normalean komeni dela alemana edo txinora jakitea. Hau da, komunikatzeko minimo batzuk egiteko agian hizkuntza handiek ulermen maila txiki bat eukita ere balio digute hainbat funtziotarako. Baina agian beste batzutarako behar dugu tokian tokiko hizkuntza, ez? Eta hor sartzen da pixka bat kudeaketa hori. Zertarako zer hizkuntza, eta enpresa baten barruan ere, maila hontan erabili dezakegu hizkuntza, baina agian beste zeregin batzutarako behar ditugu besteak ere, ez? Eta enpresei dagokin ez, Mari Jose, nola egiten du globalizazioak enpresan? Egituran, hizkuntza, mobilitatean? Nik uste gauza guztitan. Globalizazio lehen esan dudan bezala, da gauza bat, horren komplexio, horren osoa da, gauza guztitan. Nik uste gauza guztitan. Lan motan ere bai, langileak nola eratu ere bai, bertan nola eta kanpoan nola ere bai, nik uste alderdi guztitan eragina du. Alderdi guztitan. Produktuan. Bai, baita ere. Zatikan lehen Paulo esan duen bezala, tokian, badirudi bertakoek eskatzen dutela beren hizkuntzatan gauzak adieraztea. Ez bakarrik lan munduan enpresa baten barruan bakarrik, bezikan hortikan aterako diren produktuetan ere bai. Adibidez, orain eroskik egiten dituen beren produktuetan erabiltzen ditu estatuko 4 hizkuntzak, adibidez. Dakielako salduko direla gauza horiek, Euskal Herrian eta Katalunian eta besteetan, eta orduan erakargarriago da, bakoitzean beren hizkuntzan horiek danak aurkeztea eta adieraztea. Orduan horrekin zer egiten dute irabazi gehiago. Orduan, ez da garestiagoa, zeren
ekonomikoki ere txartelak 4 hizkuntzetan jartzea baldin bada garestiagoa, dauzka bere konpentsazioa, zatikan erosle gehiago aukeratuko ditu edo aukeratu ez, lortuko ditu modu horretan funtzionatzen baldin badu. Orduan, malgutasun bat behar da, eta malgutasun horretan, zuk esan dizun bezala lehen, Pablo, pues tokian tokiko bakoitzak nahi du beren hizkuntzan gauza jasotzea. Horren egia ni lehen esan dut inglesa, baina inglesa orokorrean. Baina gure enpresak Txinan baldin badaude, norbaitek ere Txinoan nahiko gertuko zerbait izan behar du, txinotarrak ikusteko beren hizkuntzan enpresa horre badakiela funtzionatzen. Globalizazioari buruz asko hitz egin da, baina glokalizazioari buruz ere asko hitz egin da. Alderantzizkoa. Hizkuntzen garapen iraunkorra, Pablo, zer da hori? Bai. Bueno, hizkuntzen garapen iraunkorra da ikuspegi bat, teorizazio lan bat, hizkuntzen ekologiaren gaian kokatzen dana. Eta, bueno, bi idea nagusitan laburtuko genuke. Hizkuntzen garapen iraunkorra dator garapen iraunkorretik, hau da gaztelaniaz desarrollo sostenible ezautzen dugunetik. Eta desarrollo sostenible bezala ulertzen baldin badeu, nola jarraitu garapen ekonomikoan, baino ekologiari, naturari, gero bueltarik izango ez duen kalterik egin gabe. Da teorizazio lan bat, bere garaian Albert Bastardas Kataluniarrak egintzuna, eta oinarrian hori du, hau da, hizkuntzen galera bat ematen nahi da mundu mailan, denontzako kaltegarria dana, baita hizkuntza handia bakarrik hitz egiten dituzten entzat ere, azkenean galtzen da bagaje bat mundu mailan denona dana. Eta beraz, gauden eredu ekonomikoan eta gauden gizarte garapenean nola egiten deu, garapen horrek ez dezan ekarri, jende askok, milioika jendek bere hizkuntzari uko egitea. Eta beraz, bagaje guzti hori galtzea. Hau da, nola jende askok mundu mailako hizkuntza batzuk ikasteak, ez dakarren bere hizkuntzari uko egitea. Hau da, kompatible egitea bi gauzoiek. Nola guk ikasi esate bateako, gure adibideen o gure kontestuan garai baten frantsesa edo inglesa, baina hori ikasteak ez dekartzea guk gurea gutxiestea eta esatea euskarak ez dit ezertarako balio, edo are gaztelaniak ere ez dit ezertarako balio, zeia badaukat handiago bat. Baina lilura horrek askotan ematen du handiago horrek guen ja denerako balioko ditela. Eta abioiak ez digu balio hemendikan ernaria joteko. Naiz eta abioiak balio oso handia duen beste gauza batzutarako. Eta errentagarria alda, enpresentzat, garapen iraunkorri di. Bueno, lehen pixka bat aipatu dugu horri. Enpresentzat eta gizarterentzat ere, kulturarentzat ere. Bueno, zerbait aipatu dugu lehen hortan, ez da, enpresetan azken urtetan gizarte erantzunkizunaren kontzeptua txertatzen nahi da, hemen Euskal Herrian operatibetan eta presentzia handia du. Hau da, ejerzizio batean sarrera irteerei bakarri begiratu edo enpresa horrek gizarte hortan zer aportatzen duen, zer erantzunkizun duen, agente aktibo bezala. Globalizazioaren ezaugarrietako bat bada ere baiaia ekonomia jainkotu izana, ez? Beste ekonomikoki rentablea bada, beste guztia ahaztu dezakegu, etika guztiak eta bar. Eta hori gero eta gehiago nabarmentzen da, hori ez dala goiti berako egi bat. Eta beraz, gizarte ikuspegi batetik eta mundu hontan bizidan jendearen bizi kalitatearen ikuspegiti begiratuta, edo zoriontasunen ikuspegiti begiratuta, agian beti numeroak ez dira kontutan hartu beharreko aldagai bakarra. Orduan, rentabilidea segun nola neurtzen dan, gizarte ikuspegi batetik, bai langileen implikazioak, bai enpresa bat zenbatea da on sartuta gizarte batean integrauta, aldagai horietan ez dira bakarrik sarrera irterak. Plano simple batian eta berehalako numerotan begiratuta, adibidez hizkuntzen kudeaketa konplejoago batek, kostu gehiago du lehenengo momentuan dena hizkuntza bakarren egiteak baino ez derrigorrez eper dira. Hori oso importantea da, zeren sartzen baldin magera oso aplikazio edo analisi maila txikietan, pertsona mailan, egia da giozta ekonomi errendimentuak ez direla bakarrik dirutzan, baizikan pertsona mailan eta beste maila pizka konplexago batzutan ere bai, baina pertsona mailan sartuz, nortasunaren, nola esango nukenik, bildurrire gabe eratzea,
pozik egotea, parte hartze sentimendua izatea, eta horiek danak geostak gehiago baloratzen dire, ekonomikoki ere zeren hola ematen denean errendimendu gehiago egiten dituzte. Pertsona horiek ekonomi numerotan. Orduan, neurri baten badirudi galtzea dala, baina asko ere gehiago irabazten da, zeren pertsona horiek hola sentitzen direnean, asko gehiago ematen dute enpresa barruan bestela baino. Orduan, bai. Orduan, ekonomia neurtu daiteke zuzenean, numeroren arabera bakarrik, eta inkluso horretan ere, segun langileak adibidez, sinplu bat jartzegatik, langileak, ze komplejidade, ze konplizitatea daukaten lantegian, gustora dauden edo ez, arrakasta sentitzen duten edo ez, eta holako gauzak egiten dute gehiago, eta orduan, enpresarako eragina handia du horrek ekonomikoki ere, bestela baino. Orduan, ikuste, eta beste mailatan ere antzean. Orduan, ekonomikoki errendimendua nola ulertu, geostak gehiago da modu konplexuago batean. Eta gero, batzutan badaukago arriskua normalean, komunikabide batean kostuak agertzen zaizkigunean, horiek kalkulatuta egoten dira modu jakin batean, eta askotan hitz egiten zaigu, askotan entzun behar ezate dugu, ze garestia da, zenba kostatu zaion Generalitateari katalana sustatzea, edo zenba kostatu zaio gobernuari euskera sustatzea. Bai, baina oso gutxitan ikuste du numerotara ekarrita zenba kostatuan esate batako, azken 15 urtetan hemen, 10 urtetik 25 urterako poblazioak inglesa ere jakitea. Eta hor ere, inbertsio handi eginda. Publikoa, pribatua, enpresek ere, eta badirudi askotan numero batzuk kontatzen diala eta beste batzuk ez. Eta plano berean jarrita ez daukate denek efikazia berdina. Hau da, batzutan ematen du, Europa mailan badaude lan interesgarriak, numerotara ekartzen dutenak, nolako subentzioak emate zaizkion, ez izen horrekin, baina praktikan inglesari, zatutako, hauen dela 2001 urtean adibidez izan zen Europako nazioarteko, Europako hizkuntzen urtea edo. Europako hizkuntzen urtearen diruaren zatirik handiena erabilizan inglesa sustatzeko programak laguntzeko. Claro, normalian gero numeroak ateratzen denean, askotan politikoki interesatuak izaten dialako, edo besterik gabe, realidadearen pertzepzio hori eukitzen dalako, begiratzen da bakarrik kostoa alde bateko, ezta? Eta nik uste, iristen nahi diala kasu batzuk, gubentzaia batzuk kongresu honetan aurkeztuko ditugu, nun enpresek baloratzen duten, inglesean inbertitzea ere bada behar bat, baina agian ez da kasu guztitarako gehien interesatzaiena, ez da? Agian bere langile batzuk kokatu behar duten lekuko hizkuntza ondo menperatzea, enpresa horrentzako txertatzeko modu bat izan daiteke rentableagoa numerotan ere, ez da? Zein funtzio eman behar zaio hizkuntzari iraunkor egiteko? Pues hizkuntza da pieza nagusia. Eta hola, globalizazio baino lehenagore, erdigunetasuna eman zaio hezkuntzari, eta orain globalizazioan oraindik ere izango nuke gehiago. Hezkuntza dalako arlo bat halako ezaugarriak dituena. Adibidez, populazio guztientzako ematen dana da, gutxienez mundu garatuan, ez? Mundu guztia guain esan dudan hori ez da ematen zoritxarrez, baina gure mundu garatuan edo erdi garatuan, bai da gauza bat populazio guztirako zabaldua dagona, gaina urte askotan, zeren gutxienez 14 urte arte, 16 urte arte, 18 urte arte ematen dana. Orduan, hor danok dakigu lehendabiziko urteak psikologikoki eta psikosozialki ze garrantzia duten zenbat ohitura sortzeko eta zenbat gauza egiteko, eta orduan, justo adin horietan denentzako, populazio osorako, zerbait organizatuta, pentsatuta, instituzionalki bideratuta egotea, dauka arrakasta ikaragarri handia. Hori orokorrean. Gero, nahi baldin badegu mundu garatu honetan lehengo mailetara jutea, garapen iraunkorra hezkuntzarekin lotzen da lehendabiziko gauza da. Unibertsitate mailan, kurtso berezi mailan, master mailan, nahi esan,
etengabe hezkuntza etengabeko horretan, orain danok hilarte garatzen ari gera gure hezkuntzan, modu bat edo bestea, iraunkor hori etengabe. Orduan, hezkuntza formala eta hezkuntza ez formala deitzen dana, urte osoan zehar eta bizitza osoan zehar irauten duen hori da gauza bat gure egunean eta gure mundu garatuan hori gabe badakigu ez dugula ia pentsatu ere egiten. Bai, igual bada hor idea bat, nahi gustatuko ez zaitena nabarmentzea eta da, ze funtzio esate deunean hizkuntza txiki batetik, kasu honetan euskeratik, hizkuntzen garapen iraunkorraz aditu adienek eta nabarmentzeuten gauza bada lehen esate genuen, hau da, nola egin kompatible hizkuntza txikietan bizitzea eta aldi berean mundu mailako beste hizkuntza jakitea, baina jende horrek uko egin gabe bere hizkuntzari, eta nola egin kompatible hortan puntu bada hizkuntza guztiek, txikiek eta handiek izan behar dituztela beren komunitatearen barrun funtzio batzuk esklusiboak. Naiz eta gutxi izan. Hau da, euskeraz egin dezakegun guztia, egin badezakegu inglesez eta gaztelaniaz, asko zerrexagoa da gazte batek kuestionatzea, guztia egin badezaket beste hizkuntzan, nerea zertarako behar dut. Hori guain arte ez da hola izan, hau da, ambito normalian banaketa bat ematen da funtzioena eremuen arabera, eta beraz badauzkazu hizkuntza batzuk erabiltza dituzunak komunikazio esatuetako zabalagoako, baina naiz eta adibide bat jartzearren lagun talde batean 10 lagun baldin badea eta 10ek naiz eta gaztelania jakin eta inglesa jakin, euskera jakin da gure harremana desberdina baldin bada, funtzio hortarako ez du esan nahi bera beste hizkuntzak potentzialki komunikatu daitezke bestean ere, baina guretzat ez du esan nahi bera, ezta. Orduan, hizkuntza guztiek behar dituzte beren gizartean barruan funtzio esklusibo batzuk. Hizkuntza hortan bakarrik egin daitezkenak, edota hizkuntza hortan guretzat beste esanai badaukatenak, beste sentitzeko modu bat. Hori hola ezpada, arrisku asko handigoa dago lehen esate denun mundu mailako aniztasun hori galtzeko. Eta beraz, programatzen dianean, bai politikoki, bai ekonomikoki hizkuntzen antolaketa, edo enpresetan hizkuntzen kudeaketa egiten danean, hori da zaindu beharreko puntu bat, orain arteko esperientziak erakutsi diguna. Hau da, nahi baldin badeu aniztasun hori zaindu, bai, posible da, kompatible egitea lehen esate genuen bi gauzoiek, garapena eta hizkuntza txikia mantentzea, baino baldintzetako bat hori da. Hizkuntza txikiak behar ditula bere eremuak nun esklusiboa izango dan. Eta horrek ez dukentzen, adibidez hemengo gizartean, bi hizkuntzak elkar bizitza batean egoteak, baino biek behar dituzte beren eremuak nun esklusiboak izango dian, ezta? Nik esango nuke, erantziko nioke beste ideia bat, ados nagoera bat ala da, baina beste ideiaren bat, eta da, neurriren batean hizkuntza handiak eta txikiak ezberdinak dira, baina beste neurri batean ere berdinak dira. Orduan, hizkuntza handiak hori dana lortzen dute eta inungo, nore esango nuke, zalantzari gabe. Inork ez du hori zalantzan jartzen. Halako zalantza jartzen dire gehienetan hizkuntza txikietan. Baina hizkuntza txikietan ere, eman daitekezuk esan dezun bezala, esklusibitate batzuk, funtzionamenduan eta populazioaren posarako lehen esan degun hori. Numeroak zer dire? Pertsonaaren posak ere hor sartzen dira, zeren posa horren arabera, funtzionatuko du asko zer hobeto gizarte hortan beste modun batean ere da. Baina, orduan, nahi esan, hizkuntza handitan, zalantzan ezbardin badire gauza batzu jartzen, nik hizkuntza txikietan ere jarriko nituzke ez da ere, zango nukenik. Osake, zergaitikan horronbeste zaikapen egin eta bakarrik hizkuntza batzutan aplikatzeko. Bai eta ez esango nuke, berriz ere, bai eta ez, globalizazio mundutan, bai eta ez. Desde luego, gauza batzuk esklusibitatean mantendu behar direla hizkuntza txikitan nahi baldin badute iraun, hori badirudi dela konstante bat, baina ez hizkuntzatan bakarrik, beste gauza guztietan ere bai, beste enpresa munduan, kultura munduan eta beste edozein arloan aplikatzen degula ere, antzeko zerbait esan daiteke.
Beste gauza bada gero, esklusibitate horiek noraino, eta hizkuntza bat baino gehiago, nundik noraino, eta hortik gorago, agian hizkuntza bat gehintzen da munduan, edo Europa mailan bintzak, guazen Europa, bueno, ez guaz Europaraino bakarri munduraino guaz, osake. Eta nor jartzen dituen esklusibitate horiek? Bai, hombre, erabaki izan duen. Hombre, dinamikak erabaki mailan askotan goiti bera hartzen dira, ezta? Esan gizarte batean botere egunetan hartzen dira. Bai. Baina gero baita ere gizarteak aktiboa dan neurrin badauka bere erabaki ahalmena ere. Baita ere. Eta nik uste hortan adibidez globalizazioak bai ekarri ditu lehen aipatzen ginen aldaketa horietan, gizarte behetik gorako antolaketarako sortu ditu tresna batzuk lehen irudikatu ezin zianak, ezta? Hainbat mugimendu ezautu ditugu, kasu batzutan globalizazioaren aurkako protestak, baina ez bakarrik protestak, artikulatu dianak jendearen maila horizontaleko komunikazio baten bidez, bai SMS bidez edo bai interneten zabaldutako horrien bidez, eta talde hortatik ere ez da dana goiti berako agintearen araberako logika itxi batean, globalizazioak zorionez bestelako bide batzuk ere sortzen ditu, askotan botere eguneak ere ikasi dezaten, ez da jendearen gandik. Hala eta guztiz ere egia da, biak ematen direla, eta baina baita jakin behar da, gure abezelako hizkuntzatan, nik uste zoritxarrez baino gehitzen da gehiago goiti berakoa bestera baino. Hori jakin behar dugu, ezta? Naiz eta gu gehiago ari gera klusterrean eta olakotan, beti gorakoa indartzen. Baina gauza bada, honetan ere, zer dan egiten deguna eta nahi deguna eta beste gauza bada noraino ahaldun, ahaldegun, beti gorako hori landu. Orduan nik uste hor, zeren, adibidez, Europako euromosaik eta olako lanak egin zirenean, oain aipatuetan lan konkretu hau da 82koa uste, osea, oain da 15 urtekoa edo gutxi gara bera, gehiago, bueno, pues honetan argi eta garbi esaten zen, naiz eta Europa jakin, hizkuntza handiak izan duten bilakaera, izan dela bilakaera bat oztopori gabekoa, eta horren ondoan daudela Europan, lehengo Europan, ez oraingoa, zati oraingoa zabalagoa da. 12 estatu Europa harretan, bereizten ziren 40 baino gehiago talde linguistiko gutxitu edo erregionalak dizen zirena. Minoritario edo erregionalak dizen zirena. Eta horiekiko zer esaten zuen, garbi zegoela, Europan argi zegoela, horien bilakara txikia iristeko izan zala neurrien baten haundien errua. Hala ere, egin behar dana dela gehiago hortaz pentsatu horrez, hemendik gerora zer. Baina hemendik gerora zer horretan, pixka bakoitzaren indarran beti gorako horretan indartuz. Orduan, naiz eta oraindik ere txiki horietan goiti berakoa haundiago izan beti gorakoa baino, beren etorkizuna jartzen zuen esplizitoki, beti gorako horretan noraino iristen den bakoitzaren arabera. Osea, gauzak hola dira. Orduan, zori horrez, neurriren batean hori aladalako, zerragina du, gu hemen egotea oraintzen adibidez, edo klusterrak egiten duena talakoa, baino jakinda, batzuentzako bide erresak direnak, bestentzako da salbezekin pueda moduko zerbait gertatzea. Eta hori, Europa barruan hori esplizitoki hola dago onartua. Orduan, ari gera, ez modu errexian, ari gera, eta ez dakit. Zati, garapena ez da bakarrik mantentzea, garapen iraunkorra zer da? Da garapena, ez mantentzea. Da garapena zer esan nahi du, hizkuntza txikiak ere lortu behar dutela, haundien ainekoa ez, baino kasi, zango nuken, zati, garapena nu jartzen dezu muga, ezta? Bai, eta hor, hizkuntzak ere hor erronka handiak ditu, gure gazteak euskaldun egiten, gizartea oroar, eta hor, erakundeetan nola bizi da fenomen hori, nola planteatzen dira, eta nola, geratzen dira hiritarrei ematen zaizkien zerbitzuak. Hezkuntza mailan esan dizu? Hezkuntza mailan. Egiten dena, pixka bat erakundeketan nola bizi duten, komunikabideak edo prentsa behiatu besterik ez dago, azken hilabetan izan duen aldaketakin, ikusten dugu, oso presente da ongaia da, eta hauen hitzaitera egean,
hizkuntzen garapen iraunkorrarekin, hizkuntzen kudeaketakin lotura zuzena duen kontua da, ezta? Hau da, nola artikulatzen dugu hizkuntza horien hezkuntza, hau da, zenbat ordu ikasi behar dituen ikasle batek hizkuntza batean eta bestean, bete daitezen hemengo gizarteak bere garaian jarri zituen iparrak. Eta beste da, hemen 18 urtekin legeak esaten duenaren arabera, jende guztiak jakin ditzan euskera, gaztelania eta neurri batean inglesa, komunikatzeko maila nahiko batean. Hori da nolabait konsensu zabal bat gizarte mailan konbibentzi bat izateko onartuta da ona labur esatearren. Gertatzena gero eguneroko praktikan ikuspegi eta uste ezberdinak sortzen dian nola iritsi gaitezken praktika horretara, ezta? Hau da, badegu ja 25 urteko esperientzi bat, non, hasieran hainbat gauza intzian ezagutza hondirik gabe, zorionez beste lekutako esperientzia eta ja bertakoa trajektoria badukagu, jakiteko zenbat eta hau da, ikasle batek ze adinekin ze gaitasun eskuratzen duen hizkuntza batean edo bestean, segun eta zer egiten duen hizkuntza bakoitzean. Hortaz, soziolinguistika klusterraren lanetako bat hori izaten da zuzen, zer dakigu Quebeketik jasoa, zer dakigu Kataluniatik jasoa, zer dakigu hemen ikertu dalako, eta hori jarri erakunden esku, hau da, esaten danean, gu eredu honen alde gaude, edo bestearen alde, eredu bakoitzak gizarte mailan nun kokatuko gaitun, da 20 urte baino desentez gehiago dakigu. Beraz, debate hortan egon daitezke iritzi personalak, baina baita ere eduki dezakegu beste eskuan, informazio kontrastatua, gutxi edo gehiago, kasu batzutan estudio, urte batzutako tradizio duten estudio dazkagu, esateko, badakigu, konstatatua dago, egoera gutxi gatu batean, adibidez Euskal Herrin, euskeraren kasuan ez bada hezkuntza mailan, inmersio programak edo, hau da, gehien bat sozialki gutxiagotua dagoen hizkuntzan, ez bazaio ematen lehentasun bat hezkuntzan, maila berdintxua gaitasun aldetik ikasleek ez dutela lortzen 14 urte edo 16 urtera iristea. Hori, konstatazio bada, agian kaleko hainbat jendek badaki, beste batzuk ez, baino, errealitate horiek datutan urtez urte pilatzen dijoaztenak eskutan eukita, debate horiek beste modu batea bideratu daitezke, ezta? A ereduan ikasita dauden ikasleek ez bakarrik ereduagatik, baino ez dutela 14 urtekin, 16 urtekin euskarazko gaitasun balortzen. Hori konstatatuta da urtetan. Ordun, segun eta ze helburu jartzen du. Gizarte mailan esate baldin bada, gure eredua, gure helburua da jende guztiak jakitea 16 urtekin bi hizkuntzak, gero nahi duen hautatzeko. Hori baldin badau helburu A ereduak orain arte ez du demostratu gaitasunik helburu hortara iristeko. Hori nik uste gaur egun teknikoki gai horietaz ezagutza daukan edonork onartzen dula. Hau da, kontrakoa ez dula teknikoki inork esaten. Hori da. Bera, hemen txeutziko dugu. Pablo Suberbiola, Maria Jose Azurmendi, soziolinguistika klusterreko kideak bideak. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta txagatik. Ondo da. Berdin. Agurtu baino lehen, badakizue gurekin harremanetan jartzeko bibide daudela, lehendabizikoa Eusko Ikaskuntzako web orria, 3 bikoitz euskogidoikaskuntza.org, eta bestea, helbide elektroniko bat, euskoikaskuntza@herrigidoierratia.com. Besterik ez, datorren larunbat arte. Ondo izan, aio!